Guk orain Aretxabaletara egingo dugu, izan ere Aretxabaletako Kirol Elkarteak udak 75 urte bete ditu, ari da urte hurrena ospatzen, eta horren bueltako kontuekin dator Mirari Altube lankidea. Ongi etorri Mirari. Atzaldeon, Larraitz. Bueno, poliki bazoazte, ezta? Urte hurren hori ospatzen edo badoaz, hain zuzen ere horrekin lotutako kontuekin zatoz. Bai, alaxe da, irailean hasi ziren ospakizunak, egisa da osasun egoera honen erruz, moteldu indabiela ekintzen martxa, baina oin azkenengo honeitan, berriz martxari ekin dutzie, martxoko azkenengo hastian adibidez hitzaldi solasaldi bat izan zen herriko kirolarixekin, eta Joan Sandomekan presidente hoiak omendu zituzten. Eta gu antxe izan ginen, irudixetan ikusten duen moduan, 22 presidente izan ditu udak 75 urteko ibilbidean, eta horretatik 14 elkartu zian Joan Sandomekan Ibarra futbol zelaixan. Han txistu doinuek lagun egin ja, urrezko intsignia jarri utzien, gaur egungo zuzendaritzako kidiak, eta pozik agartu zian danak, hantxe. Zu hain zuzen ere haietako batzuekin izan zara, ez da Mirari? Bai, alaxe da, ez? Askotan esaten da atzera begiratu beharra dauela aurrera jarraitzeko, eta itzakixatxo horri helduta, 3 presidente oikin egon gara, pixkat atzera begiratu egiteko, nundik gatozen jakiteko, ze garaitan presidente izatea tokau jakiteko, eta gero aurrera begira jarteko bai. Bai, 75 urte asko dira, eta, garai guztiak ez ziren berdinak izango. Ez, aldaketa asko izan ditugu da, 75 urteetan, eta esandako moduan gu 3 egon gara, Javier San Miguelekin, bera 70ko hamarkadan tokau jakon urte pare batez, denboraldi pare batez presidente izatea, gero Jokin Antxiakin, hori 80ko hamarkada bukaeran, eta gero berandutxo bai, 2 sasoietan izan zalako bera presidente, eta azkenengo Adrian Merinokin egon gara. Ni egon zen urte presidente bezala. Lehenengoko urtien, eta egon txapelketa bat, Gipuzkoako txapelketia. Eta goia bigarrenenako da gertatuko izanak, orduan 25 urte zirenako. Orduan zela izan zen, orduan irabazi gauen txapelketa danak, agertu egiten danak. 4 izan ziren. Lehenengokoa izan zen ligia. Gero, orduen, jogabeta zen, kampeonato regionala izateko, jogabeta zen, lehenengoko 4 kontra eta bigarrenek 3 kontra. Biren artin, irabazle egin artin, finala atotzen. 3 izan zen, Gipuzkoako afutxen zen txapelketia, eta zena hori famosu guena, Espainiako txapelketia. Partizipazioa dagoen, txapeldunak leku bako zekuak. Orduan, 5 eliminatuzio pasabia egon zin, txapelketik irabazteko. Errexen bestik izauen, partidua, raixen izan, Radio Popularrako. Bestik izala egon. Irabazan nien, txampana bukatu zala, errexen. Ni lehenengoko epokako rekuerdoa handitzenako geixen kosteta jakune zan futbolkampo mantentzia. Zan gauken Ibarra belar naturalakin anexue ekipo gutxi hauen baina akudeatzi ezan, aizetzen burukumi bat terrible. Beti izan, markauen bizala, zarak ipini, bedarra moztu, ezan hori. Gero, jokatu bizala goitxek, jokatu bizala behienek. Beti izan bronka kontinuo baten inguruen ibitxegitzen iztalakuntza horrekatik. Eta justo guk itxik gauen orduen bideratu gauen, zelai hau etxia. Eta bigarren alditzen sartu bitzen nien, harrapaun hauen, beste estruktura batekin, minutua pesan gaztetan instalazioetan, etorte zitzen, argitxekin gure osan gabien jokatu, gure osan entrenau ez dakit noiz, horrek gauzadanak egon ziren, pasatzien 13-14 urte, baina guztiz erabakierrak izan ziren. Eta gero komuniketako egon zen izugarrizko alditxe. Lehen zan beti telefonotik etorri gero etxien harrapa bizaren mobilik ezauen. Bigarren alditxen sartu gitzen mobil ezan, korreo elektroniko ezan,
eta konbokatorizazioen oso azkarrak, erabaki xepezien partekatuek eta oso azkarrak zabalketa ziena. Oroitzapenak mordo bat, denboriakin txarra aztu itxendaz, ze txarra begongo zan, baina honena nik uste dut ezagututako jendia eta indako lagunak. Eta ja kirolar luen, tercerara jo gitzen, futbol zelai berri seitzeko oinarrixak ezarri ziren, emakumien taldia sortu zen, beste bailarako herri batzukin batera, gauza politxak izien, beste kirol sailak bultzatu ziren, digitalizazioan eta asko sakondu zen, sare sozialetan eta orduen hasi gitzen egoten, eta bai, gaina beti, uda apurtxoa vanguardian egonda, ez? Eta beti saiatu gare aurretik egoten, eta orduen drogan kontrako kanpainekin hasi ginen, gero ja proiektu bilakatu zela, gauza mordo bat ingitxuen. Mirari atzera begiratua egin dugu eta garrantzitsua da zalantzarik gabe, baina gaur egungo presidenteak izango du zer esana, gainera karguan daon, lehenengo emakumezkoa da, ezta? Bai, alaxe da, udan zuzendaritzan izan oidia emakumeak, hain zuzen be Javier San Miguel presidente zala sartu zian lehenengoko emakumeak zuzendaritzan, baina presidentia agurtzan elkoro izan da lehenengo emakumezko presidentia. Eta horixe galdetu dut zauera, ia horia dan, udako presidente izatia, ala presio hori sentitzen dauen, gainean, berak erantzungo dozku. Naturaltasunak bizi dut, ez dakit, ore bat da, nietzat orea bat emakumea izatea, olako jendeanak esaten dauen moruen, olako hainbeste gizonezko dauen klub baten, bai? Baina ore bat da udako presidenta izatea. Eta presinua, egixe esaten botuet, presino gutxi dauka, ni betik esaten dut, niri hauxe da guztetak gatena, pasioz bizi dut, eta nik hainbeste neska mutil kirola itxen ikustiak, niri horrek aderlan linea muten duz, eta hori da niri gehixen gustatzen jatena. Bueno, zoragarria zalantzarik gabe, gustora egotera karguan. 75 urte ari gara esaten behin eta berriro, zer nolako osasuna du gaur egun, halako ibilbidea egin ostean, udak? Osasuntxu dagoela esango, izan be udako zuzendaritzako kidiek kirolari kopuru hartzen daue kontuan, osasuna baloratzeko eta kirolari kopuruak gora doia urtetik urtera, batez be futbolaren bueltan elkartzen dira gehixenak, eta kirolari zenbat eta gehiago izan, orduan eta gazte gehiago kirola egiten dauela jakinik, horrek posten dituela esan duzku bai Adrianek eta baita agurtzanek be. Osasuntxu, sekula baino kirolari gehiago, lizentzia kopurua ez da urtero igoten da, apurtxo bat badabe, eta hori da osasunan erakusgarri. 610 kiroleri dauko, eta bertatik 400 piku futbolian dauzka. Gipuzkoako edozein kanpo futboletan ez da Atxabaltako kanpo futbolien dauen beste jente, ni beste kirolari, ni beste bazkide, esan lehik eguna da, Atxabaltako 110 Atxabaltako udako bazkide da. Eta presidentia bera eta presidente hoiak etorkizunera begira jarri ditugu, eta nundi joan beharko litzakeen udaren ibilbidea, zein erronka dituen horren gainean berbain dozkue. Iztot gauzako zondo itxen da bitzela udan, neko dezente urte, doi igual eta neko martxea honien, eta nizto bideo hori dala. Futbola niztot daukela maila bat kompleto, kategoritxadan adaz beteta, eta ikusten da afizinu dauela eta beteten dala. Eta bier bat igual aleginen bida, beste kirol barri batzuetan, eta niztot horti dala, erronka handixena dala, hortxe apur bat. Da zena manteniru, baina beti begire, eta askotan ez da asko bier, da plantieti eta bio-iruk hartzi apur bat gogoz. Ni petzetat, hau plan hau oso ona dala, hortaz jarraitzuko nuke duda barik. Gero apurtxo bat igual, jentia ilusinua eta apuro sartzeko, igual betik reforzetxo batzuko ikusten dienak ondorukuak, ekarri igual, txapelketa mapea, eta modu izaten dan, ez da? Porque hori ilusinua, jentia gauza asko gitzen dut ilusinua, niretako, beretan zatut, txapelketia beste da hola ibiltzia
erreko tikuak kontuz. Baina, baitxa, nixi hemen txapelketatxo bat ez da. Bidia nik uste más o menos markauta dagoela, oinarte indan lan hori horrei jarraipena emun. Azkenien uda bizirik dagoen elkarte bada eta herritxarrok osatzen duen elkarte bada, orduen biherrak beste batzu badie, horbe egon inbiko gare. Udako kudeatzaileak egon inbiko die, beste sail batzuk diela, beste kirol demandak be aldatzen doiz, gizarti aldatzen dabil. Oindala 75 urte futbola bakarri izan, eta kompetentzia da Netflixen, mobilekin, ez dakiz zer, baina, hor, aurrera segi lanien, proiektuekin, eta herrira begira, eta herrixan dako. Etorkizuna uste dut, aldaketa txiki bat eukibiko dagoela, ez? Azkenian, kirolai ondikan eta garrantzia gehiago eman biajako, ez? Kirolaitxea super importantia da, derrigorrezkoa izan biko litzateke, bai gure, ez daukan izan baina, bai gure seme alabentzat, eta baitxa ere nerabeentzat, bale? Kirolak azkenien adrenalina emuten dozku, kirolak osasuna da, kirolak postasuna da, orduan etorkizuna geru eta kirol gehiago itxia izan biako litzateke. Hori da guk bentsat borrokatu, niri bentsat gustatuko litzaidakena. Erronkaz beterik, uda, zalantzarik gabe elkarte garrantzitsua da Txabaltan, Debagoinen ere bai, esango nuke, urte hurreneko ekitaldiekin jarraituko dute, ez da hemen bukatzen? Ez, ondiokan ekitaldi mordua geratzen die, irailera bitxartian, maiatzian adibidez izango ditugu areto futbolekuen jaixa, baita genuin ligako futbol partidu bat, ekainean egongo da udaren jaia hundixa, borobilduko dauena pixkat urte hurrena, eta beste hainbat kontu izango dira. Oso ondo mirari, ekarriko duzu horren guztiaren berri? Bai, horixe. Mila esker hurrengora arte. Bai, hurrengo arte.